zuten soinurri musika hasteko lehenengo kontzertu honetara. Iaz, lehenengo aldiz etorri ginen eszenatoki honetara, eta aurten hemen gaude berriz ere. Gaurko emanaldian, Zumarteko ikasleak eta Orbeldi dantza taldeko partaideak ikusi eta entzun ahal izango dituzue holtza honen gainean. Hasteko trikitixa eta pandero talde izango ditugu, eta jarraian saxofoi bikote bat eta bi saxofoi talde. Piano ikasleen txanda izango da gero, bakarlari bat eta bi piano bikoteekin. Orbeldi dantza taldearekin jarraituko dugu eta Zumarteko taldeekin jarraituz trompeta eta tromboi taldea entzungo dugu. Emanaldia bukatzeko kakitza taldea eta zatik ez taldeen txanda izango da. Zuen gustukoa izatea espero dugu eta eskerrik asko etortzeagatik.